Arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Endesa Liga da, Endesa 29. jardunaldia du. Dominion Bilbao Basket eta Iberostar Teneriferen arteko partidua eskainiko dizuegu gaur. Hemendik Miribilatik orain hasi eta gaueko 9 inguruan Obradoren kontra gertatu zena gertatu eta gero Bilbao Basketekoek irabazi egin nahiko dute, ohituta daude egia esan Miribilan. Eta lehenengo eta behin protagonista bat badu eta Juan de la Vegak entrenatzaile bat bere alboan. Aurrera Juan, arratsaldeon. Arratsaldeon Asier, jotzen eta ikusentzule guztioi, alboan Zito Alonso, Dominion Bilbao Basket kontratzaldea dugu. Arratsaldeon Zito. Arratsaldeon. Bueno, partido complicado ante un Tenerife que llega tras 2 victorias consecutivas en un grandísimo estado de forma. Sí, bueno, todos los partidos son difíciles, pero está claro que cuando el rival llega pues con 2 victorias contundentes ante 2 equipos muy importantes de la liga, pues la verdad es que todavía más, ¿no? Pero vamos a intentar fijarnos en las cosas que tenemos que hacer bien nosotros y a ver si somos capaces de mejorar algunas cosas de los últimos días. Hoy Izan está, Latavius parece que no se está forzando, ¿no? Pero que está para jugar. Toda la ayuda va a ser necesaria para contrarrestar su juego interior, realmente muy potente. Sigma, Sekulic, Xavi Rey son nombres muy grandes. Sí, sobre todo versátil, ¿no? Yo creo que más que los hombres que puedas tener es los que tengas, cómo los van a defender, ¿no? En función un poco de todas las cosas que son capaces de hacer, ¿no? Yo creo que estamos preparados y vamos a hacerlo bien. Muchísimas gracias y buena suerte para el partido. Y entzun duztu Zito Alonso jarraian Alejandro Martínez Tenerifekoen entrenatzailearekin hitz egiteko moduan izango gara. Bai, izan ere, Tenerifek oraindik playoffetan sartzeko asmoa badu, matematikoki. Josan Aldalur, arratsaldeon. Eta Obradoiron gertatutakoa gertatu ondoren, izan nahi dut 18 goitik eta gero partidua galdu, ba hemen Miribilan erosoago jokatzen du Bilbao Basket. Bai, normalean etxeko partidak errestasun handiz ateratzen ditu, ez aurrera, eta badirudi gaur ere hori espero degula guztiok, baino, bueno, Zito Alonsok esan du moduan, Tenerifek ere, arratsa honean dator eta pentsatzen dut gogortasuna erabiliko duela partida irabazteko aurrera. Badu beste protagonista bat Juan de la Vegak. Aurrera Juan. Tampoco talde kontratzailea Alejandro Martínez, dugu gura alboan. Buenas tardes, señor Martínez. Bueno, qué duda cabe de que llegan en un gran estado de forma con esas 2 victorias contundentes ante 2 de los gallitos a la competición, pero llegan a Miribilla, una cancha que solamente ha ganado un equipo esta temporada, el CAE Zaragoza. Sí, la verdad que una cancha muy complicada, un equipo muy complicado, que pese a las 2 derrotas que llevan también ellos, bueno, yo creo que para nada hace que nosotros vengamos pensando que va a ser un partido más sencillo de lo que podía haber sido hace un par de semanas. Ellos están jugando muy bien, están haciendo las cosas a un nivel increíble desde principio de temporada y por méritos propios están en la posición que ocupan actualmente, con factor cancha a favor en el primer playoff. Y bueno, nosotros vamos a tener que trabajar muy bien para poder competir y para poder tratar de sumar la victoria. Esas 2 últimas victorias que han logrado les permiten todavía seguir soñando con playoffs. Tal vez el ganar hoy sea clave para que la lucha siga adelante para ustedes. Sí, porque la brecha es de 2 partidos con los equipos que nos preceden y evidentemente nosotros tenemos que tratar de ganar todo lo que podamos y a su vez esperar que fallen ellos. Bueno, no es fácil, pero mientras haya posibilidades matemáticas seguiremos peleando y evidentemente ganando hoy pues seguimos en esa lucha y seguimos con esa ilusión. Muchas gracias y suerte. Entzun dituzue babi entrenatzaileen hausnarketak partiaren atari honetan. Bai, izan ere, Josan, Bilbao Basket 4. postuan dago, 3. igotzeko ere Barcelona huts eginda izan ditu, pare bat aukera aurten, Barcelona gainera, badakizu Euroligako playoffetan dago, eta beraz ez dute apirilaren 30 arte jokatuko, jardunaldi honi dagozkion partiduak Barcelonak eta Real Madrilek. Esaten nuen, 4. postuan seguru, playoffetarako kantxa faktorea oso garrantzitsua delako. Bai, noski baiet, nahiko garbi aipatu du Alejandro Martínezek, ez? Nun dagoen kokatuta momentu honetan kantxa faktorea alde duelako Dominion Bilbao Basket, eta bere helburuak dira gaur garaipena lortzea nola edo hala, matematikoki oraindikan aukera badituztelako. Nahiko zaila hala ere hemen irabazi ondoren, baino pentsatzen dut Bilbao Basketek nahiko duela aprobetxatu, ez? Bere kantxa faktorea finkatzeko posizio hori eta zergatik ez zuk esan duzun moduan 3. posizio hori ia eskura daukalako. Bai, helburua 6 jardunaldiren faltan 4. eustea, beti ere kantxa faktorea oso garrantzitsua delako, geroz eta garrantzitsuagoa. Gainera urteak aurrera doazen ala eta Miribilan lehen esan du Juan de la Vegak partidu bakarra galdu du, Kairen kontra galdu du Bilbao Basketek eta beste guztiak irabazi, ezta? Beraz pentsa zenbaterainoko garrantzitsua izan liteken hori gero playoffetan. Horixe baita orain helburua. Eta Iberostar Tenerife taldeari dagokionez beraz entzun dugu entrenatzailea bera
playoffetan sartu nahi dutela esanez. Gaur, beste partidu bat ere jokatuko da, Manresa eta Sevillaren artekoa, GBC-rentzat esate baterako garrantzitsua. Atzo Andorrak irabazi egin zion Estudiantesi, 81 eta 76. Bihar eguerdien eskainiko dizuegu, zuzenean, Baskonia eta Kai Zaragozaren artekoa, Joventut Valencia. Jardunaldia hor ikusi duzuen hori zen, erabat GBC esate baterako Fuenlabradaren kontra jokatuko du, igande arratsaldean 6etan, eta hori oso partidu garrantzitsua izango da. Sailkapena, Unicaja lehenengo lekuan, ez du utzik egiten oraingoz. Real Madrid Barcelona eta Dominion, hoiak izango lirake lehenengo playoffean kantxa faktore alde izango luketenak. Da gero, Laboral Kutxa Valencia, Joventut eta Zaragoza, baina Kanarietako bi taldeak hortxe dira, 15 garaipenekin Granka eta 13 garaipenekin Tenerife. Behek aldean, Gipuzkoa basketek badu oraindik koltsoi apur bat, lasai jokatzeko falta diren 6 jardunaldi hauek, baina bihar esate baterako Fuenlabradari irabaztea komeni. Noski baietz, Ponsarnok ere adierazi du nahiko garbi, biharko partida final bat dela. Partida hori aurrera ateazkeo, uzten dute azkeneko posizioan Fuenlabrada eta gutxienez hori aurreratuta izango dute, eta gero oraindikan etxean jaso behar du, bai Tenerife eta bai Sevilla, nik uste aukera badituela oraindikan nahiko ondo eramateko gelditzen diren partida hauek. Bai, GBC gainera bere ligako taldeen kontra orain arte irabazi egin du eta aberesak ere alde ditu. Eta Laboral Kutxari dagokionez, Kairen kontra bihar eguerdiko partidua, hori ere playoffetako postu onak lortzeko, Kerejetak presidenteak esan zuen 2 gutxienez, hortarako ere garrantzitsua izango da. Noski baietz, horregatikan nik uste daukala, itxaropen apur bat Alejandro Martínezek, hor aurkari zuzenak dira bihar alkarren kontra, bai Laboral Kutxa eta Kai Zaragoza, eta hemen garaipena lortzen badu Kanariako taldeak, aurrera pauso bat emango duke. Hemen, Miribilan, Bilbao Basket eta Iberostar Tenerife aurrez aurre, 29. jardunaldian. Kontrajarriekin heltzen dira Bilbao Basket eta Iberostar Tenerife. Bizkaitarrek azken bi lehiak galdu dituzte etxetik kanpora. Azkenekoa Obradoiroren aurka 19 puntuko aldea galdu ostean. Tenerifeko ordea azken bi neurketak irabazi ditu, biak etxean, Laboral Kutxa jipoitu zuen lehenengo eta Joventut menderatu gero. Bilbotarrak laugarrenak dira, baina murrizta ikusi dute atzetik datozenekiko koltsoia. Gainera oso egutegi zaila dute demoraldia amaieran, beraz gaurkoan ezin dute utzik egin. Iberostar Tenerifek aldiz, bi garaipenera ditu playoff postuak. Plantillaren bizkarrezurrak urteak daramatza elkarrekin jokatzen eta Alejandro Martínezek trebeziaz mugitzen ditu bere piezak. Barrualdean bereziki min handia egin dezakete Sigma, Sekulic edota Xabi Rey iritsi berriarekin. Beltzezko gizonek 5 hilabete daramatzate etxean galdu gabe eta alasen jarraitu nahi izango dute. Beraz, Miribilan, Dominion Bilbao Basket eta Iberostarren arteko partidua hasteko Sito Alonsoren azken agindua Kolon Bertans, Mumbru Erbel eta Marko Todorovic hasierako bostekoan. Jose. Ikusita nolako partida daukan aurrez aurre, Sito Alonsok badakize garrantzia daukan gaurko partida aurrera ateatzea. Horregatik nik uste bere jokalari hoberenak nahi dula jarri hasieratikan, garrantzia handia daukatelako lehenengo minutuak eta jakitun da, gaur irabaziezko partida hori ikusita ze gutxi gelditzen diren fase regularra bukatzeko, ia esku artean izango luke matematikoki lauaren posizioa. Iberostar Tenerife, inor gutxik espero zuen, atzebera igozenean, gero honelako denboraldi regularrak, egingo zituenik, baina azkenean ondo Jimenez Castillo eta Munar dira gaurkoan epaileak, eta Miribilak itxura ona dauka. Juan, esan nahi dut gero Atletikek ere jokatuko du, gaueko 10 aurrera, baina Miribilara etortzen den jendea leiala da. Bai, denboraldiko ohiturari jarraiki oso sarrera ona dauko gaurkoan Miribila. Eserrekutxo batzuk gutxik ikusten ditugu, batez ere goiko atal horretan, baina bai, jendeak erantzuten jarraitzen du, eta zuari gabe bere taldearekin gozatzen jarraitzeko asma badu. Aipatu dugu behin eta berriro, partida bakarra galdu duela hemen Miribilan Dominion Bilbao Basketek, eta zer esan handia izan du ez bari gabe zalegoak martxa on horretan.
Bai noski, gainera gozatu egiten dute hemen partiduak diren bakoitzeko eta asko dagoeneko playoffetan pentsatzen hasita daude, ez bakarri jokalariak. Todorovic, 11.7 errobote, asistentzia bat baino gehiago eta ia 17ko balorazioa. Haze denboraldia ari den egiten Barsak utzitako pibota. Bai, eta nik badaukat gaur gogoa ikusteko, ez? Nola moldatzen den Sekulitzen aurka, Sekulitzek eskarmentu izugarria dauka, pibot adimentsua alde guztietan jokatzen duna eta gaur Todorovicek badauka azterketa on bat egiteko aukera. Parkinean topo egin dut berakin partidura iritsi aurretik antzetorren Mercedes handi batean, musika gogorra oso, volumen handian da. Zer da, bai, esnatzeko erabiltzen duela hori partidua aurretik bere gorputza eta burua argi eukitzeko, ez da? Ikusiko dugu, ba. Marko Todorovic. Baloia gora. Eta lehenengo erasoa, Horia, lehenengo erasoa Tenerifeko entzat. Uriz bertan sekartuko du. Eta ez dakit esan dugun, baina eraz ez dago, ez da, Juan? Ez dago, zalantzatzen azken hartu arte, baita Rodrigo San Miguel ere, eta antolatzaile Aragorra bai, jokatzeko moduan izango da, San Miguel, baina ez eraz, jokalari kanariarra baka izango da, eta bien bitartean, justo posto horretan, eraz eskolta baita baldak, eta bat egin du ohiko bostekoekin alderatuta Alejandro Martínezek, izan ere Ricotti, normalian bostekoan ateratzen da, baina gaurkoan Saul Blanco hartu du bere leku. Mumbrú eta Kolom. Bertan zenpila Kolom. Erditik, Keinua, ies egin dio. Hankapetik. Bai, ies egin dio, Erbeli lehenengo hasiera batean, baloi horrek, baina gero hartu eskuetan behar bezala eta sartu egin du lehenengo 2 puntuak Erbelek eta ikusgarria, ez da, asistentzia. Bai, ondo hasi du partida Kino Kolonek, ez? Lapurtuz lehenengo baloia eta asistentzia banatuz. Saul Blanco, Tenerifeko entzat, lehenengo saskiratzea. Todorovic eta Erbel. Goitik, ona, ez du ondo bukatu Mumbruk, baina zen jokaldi polita. Ondo ezagutzen dute elkar noski, Erbelek eta Mumbruk, hori entrenamentutan behin da berriro egiten dute. Pena, Mumbruk ez duela behar bezala bukatu. Ara! Esan da bere buruakin, nengoan ez duelako asmatu edo ez duelako ondo bukatu jokaldia eta esan du, orain Baniek. Sigmaren kontra. Hankarekin, zapatilarekin ikutu du hor. Bertan zen. Eta jendea oraingoz lasai. Egia esan, joan den urtean nola joan zen jakinda, ez da? Aurten nola poza besterik ez da, ohitu ere egin dira, Bilbao basket zaleak. Partidu lasaiak ikusten da, beti bere taldea irabazten. Orduan ez dira inbeste berotzen azken laurdenera. Kulom, barruan Todorovic dauka, kanpoan Bertans. 10 segundu. Mumbrú bera bakarrik Todorovic laguntzeko, eman dio, bigei bat izango da Todorovicen. Ze ondo jokatu duen hor Mumbruk, ez? Erakarri egin ditu bi jokalari, Sekulic itxutxuan joan da, ez? Laguntza egitea eta aukera izan du, ez? Bikoizteko baloi hori, Saul Blanco bigarren laguntzan oso urruti zegoen eta berandu iritsi da. Jaurtik eta gaigarria izango du beraz, Marko Todorovic. Aita hau ere. Eta partidua hasi bezain pronto, 7-2 goitik dira bilbotarrak. Eta Todorovicek azkeneko partiduan Galizian Santiagon urteko partidarik kaskarren egin zuen balorazioaren arloan, puntu bakarreko balorazioa baino ez zuen lortu, ez zuen partida ona izan ez barik gabe. Baina hori kenduta aurreko partidetan baiaia guztietan oso zenbaki onak lortzen ari zen, beraz ikus ezagunea gaurkoan, behintzat hasiera ona eman dio gaurko liga. Bai, bera da, ikusi dugu lehen datua, 16,9 edo 17.000 jokalaririk baloratuena, aurten eta MVP-a ere jardunaldi baten baino gehiagotan izan da, Marko Todorovic. Bai, esan barruan ligan handi panko, baina ez duela horretik arlo horretan, balorazio arloan. Todorovicek. Eta ez da gauza bera. Fuenlabra da mesatzea, edo Bilbao basketan ebatzea. Kulom, barrura, Todorovicek Keinua. Goiti beraz etorre, bai.
Goitik era zetorren zen mugimendu ona, ezta? Bai, beak ere ikusi du laguntza zetorrela eta keinu bat egin ondoren gainditu egin ditu, ez, bi defenditzaileak, ez dakit barrua zijoan edo ez, baino beherak bai, seguru, eta balekoa izan da. Sigma. Sekulic, kanpokaldean orain. Uriz eta berriro. Kanpora, urratxe. Erasoan falta Sekulitxi. Bai. Inguratu duelako. Hori da. Bi Montenegroren arteko leian, orain arte marko nagusi. Aipatu du Josanek. Aleia bazuela gaurkoan erronka polita Markok eta orain arte aurpegia ematen ari dira. Lom eta Bertans. Berriz ere barrura, orain Erbel. Ez da sartuko Erbelena, ez da bigarren aleginean ere, baina batez ere barrutik ari dira jokatzen erasoan, ez da? Bai, behin eta berriz ari dira bilatzen barrukaldean. Urizena, ikusgarria orain. Era bakarrik sartu da eta azkenean aurpalaz utzi du baloia. Keinua, Mumbruk, bomba txikia, ez. Sekulitxek ondo itxi du hor. Errebotea eta orain azkar jokatu nahi du, Tenerife. Uriz. Sigma. Eta Garbi, Garbi. Berriro ere, ez da ekipa, Rostek egindako hori erraztxoa zirudien, lehen baita ere Urizena. Bai, ikusitan nolako abantaila lortu duen Dominion Bilbao Basketek, nik uste nahi zutela, ez azkarrago jokatu, baino alaitasunez jokatzen Tenerifeko jokalariak ere oso trebeak dira, ez? Eta Ricardo Uriz dagoen momentuan kantxan, beak transizioan eta kontraerasoan oso erraz jokatzen du, ez? Errezegi eta hemen ikusi dugu, ez? Zenbateko abiadura sartu dion azkeneko bi erasoaldiei. Hortik eta librea lehenengoa barrura. Todorovic. 6 puntu dagoeneko. Bigarrena ere bai. Ardia paino gehiago egin ditu berak. Partidua hasi denean. Uriz, Ulom zain. Rostekin dago, Mumbrú eta Sigmarekin Erbel. Erditik, Blanco, Saul Blanco eta gainera goitik bera, Bai, normalean eraskantxaratzen du, baina nire ikuspuntutik Alejandro Martínezek asmatu egin du, ez? Saul Blanco oso jokalari fisikoa da, ez? Eta Bertans defenditzeko jokalari aproposa. Intarsua oso jokalari zabala eta ez hori bakarrik erasoan ere doaia ditu, ez? Bertans gainditzeko. Erdikaldetik berriro ere eta azkar erritmo honetan eroso dabil Tenerife. Bai, gustua jokatzen du, ez? Alejandro Martínezen filosofia hau da, ez? Eta hor lehenengo pasea gelditu beharrean ikusten dut Sito Alonsoren taldea, ikusita zenbateko erreztasunarekin egiten ditu kontrarasoan. Bosteatzen orain Mumbrú, Rosten kontra, ez. Errebotea Todorovicek ikutu. Zapaldu egin du. Eta beraz baloia horia izango da. Baina azkar jokatuta errebotearen jabe egin eta kontrarasoan irten da, begira, Orain zapaltzen, gero bai. Gero bai. Esan nahi dut, Tenerifek bere ritmoa hartu duenean eta errebotea eukita gero, ez da? Bai, errebotean nahiko ondo zaintzen du, orain arte egia da azkarrak egin ditula jaurtiketa batzuk Dominion Bilbao Basketek eta horrek eman dio aukera, ez ondo kudeatzeko Teneriferi bere errebotea. Wow. Dotorea, jokalea. Eta Erbel lo, ez da? Esan nahi dut atzetik ezin da etorri Sigma, ala bai. Ez, agian sistema defenditzen, ez? Zegoen begira, zeuden blokeatzaileak eta bizkarra oso ondo harrapatu dio Sigma. Aurretik ipini da. Iberostar Tenerife, 11 eta 12 lehenengo aldiz aurretik dira Kanaria Herrirletakoak eta nik uste jenderi gehiena ez ustean hartu duela honek ikusi dugun asera ikusita, 10-2koa zen. Bai, Iberostar Tenerife presio gutxirekin etortzen da honea, ez? Egia da, matematikoki indikan aukera badituela, ez? Playoffean sartzeko, baino bere helburua zen eustea mailari eta hori matematikoki lortuta dauka, orduan lasaitasun horrek ematen dio aukera, ez? Konfiantza jokatzeko. Ze borroka hor, Mumbruk, Rostekin,
Prostekin orain Kolomekin gelditu da estatu batuarra. Noski, abantaila bat zeukan. Eta konfiantza handiegiarekin jokatu du behar bada. Erditik orain, Todorovic. Sigmak egin dio pertsonala esango dut. Edo Sekulitzek. Alas esan dut hemen behintzat. Sigmari aderezi dut. Speakerrak Sekulitzek esan du, bigarna izango litzateke ere, Sekulitzen kasuan, baina ondo banatuta dituzte faltak Tenerifekoek. 4 falta, 4 jokalari ezberdinak. Hau ez. Lehenengo jaurtiketa librea kale egin duen aurrenekoa. Todorovic. Munbruk 4, Erbelek biko bat sartu eta Todorovic etxe dira orain arte. Saskiratzailea. Bigarrena ere kale. Uriz, Ricardo Uriz. Eta Blanco. Uriz berriro ere, Kulom dauka gainean. Ez, hortik ez dauka biderik, Nafarrak. Gost, igerri egin dio, garbi. Hase hori ez da ona, ez batentzat eta ez bestean eta Blanco atzera begira zegoelako, bestela. Kulom, hortik ez dauka biderik. Bertans dauka zabalik, hor da. Etoniarra, jarrera egiteko keinua da. Bazterrekoa txokoan egindako jaurtiketa, ez da usteirik ere ez dukotu Erbo, ez da? Eta Juan aldaketa. Bai, bi aldeetan gainera, bi taldeetan, eta kanpoko postuetan antolatzen aldatu du Bilbao Basketek. Raul López kantxara, ez dakit horri erantzun nahian, ere fitxak mugitu dituen Alejandro Martínezek, kontua da Rodrigo San Miguel bertan dugula kantxan, eta baita ere Nico Riccoti argentinarra. San Miguel eta Raúl Pérez, 35 bete ditu. Astean zehar Raúl Pérez. Beste azkenean, hain zuzen ere. Badira, 35 urte eta oraindik saskibaloian goreneko mailan. Bai, ez da izaten erraza, ez? Fisiko atletikan oso ondo mantundu berda. Eta begira, Roaki jokatzeko moduan da. Albiste ona hori Sito Alonsorentzat. Bai, horatu behar dugu, hilabete inguru eman duela bajan, zangoan arazo fisikoak baitzituen, eta bai, horresegatik, ia da azkeneko lehietan Axel Erbelek minutu gehiagi pilatu dituela, kasurik garbiena aurreko astekoa izan zen, gaurkoan ere Latavius Williamsek jokatzeko aukera agian izango du, baina astean zehar ez du iaia entrenatu, beraz, Urogiren parte hartzea garrantzitsua izan daiteke gaur. 13 eta 15. Hirukoa sartu du eta Levi Rostek. Bertan. Todorovic. Abantaila guztia zeukan, lekua hartuta zeukan. Behin eta berriz ari dira jokatzen, Marko Todorovicekin hor barrukaldean. Utxartea beraz, Dominionek 15, Iberoestarrek 15. Jugamos un 32 ahora. Boti. Acuérdate que el Ibai va a subir y va a ir dentro. ¿Vale? Vamos. 32. Alejandro Martínez hitzak, orain arte partidua nola hasi den ikusuta, eutsi dio, zelako kolpe horri. Eta badirudi nahiko gustora dagoela, ez? Aholko gutxi banatu ditu, nahiko garbi oso zehatza, bi gauzak puntualki zuzendu ditu. Eta bestela nik uste dut nahi duen moduan, ez? Daramala partida orain arte, nahiko garbi gaineaz erantzuna nirikuspuntuzikan leheno Juanek esan duen moduan. Raúl Lópezen aurka jokatzeko Rodrigo San Miguel kantxaratu du, eta nahiko lasai ikusi dugu, ez? Ikusitan nola dagoen momentu enten, ez markagailua baizik partida, nahiko ondo zainduta daukanak. Sekulic eta orain jokoan, Ranfropulos ere bai. Miguelek 17. puntua. Raúl López eta Bertans. Roakik irukoa bai. Hortarako ekarri zuten edo hori da bere berezitasun edo doain nagusia, ez da? Lehenengo baloia hartu, jaurtita sartu. Bai, oso azkar jokatzen du, ez? Besoa armazeko doa izugarri ditu eta eskumutur harrigarria, momentu batzuetan. San Miguel eta Sekulic kanpokaldetik, honek ere bai.
Gauza ederra da, pibot batek onerako eskumuturra ukitzea. Ikusi du, barrukaldean zaitasun gehiago dituela, Todorovitzen aurka jokatzeko, eta erabaki du, hor flotatu egin dio pixka bat Marko Todorovicek, eta aukera izan du, hirukoa egiteko. Ragik berriro, baita hau ere! Hasi da festa. Zer den, espezialista bat egitzea. Bai, hor gaineaz jokalari astuna doka, Lampropoulos aurrez aurre eta Ragi arinagoa da, hor metro bat emanezkeo, aukera doka, bere kontra jokatzeko. Bestaldean hirukoa berriro, eta hau ere bai, lau segidan. Ragik bi sartu ditu, baina Sekulitzek eta Rostek erantzun egin diote Estatu Batuetaren lanari. Raúl López eta kanpotaldean Mumbrú, hau ere hirukoa da! Barrura! Wow! Bost jarraian! Festa! Miribilan hiruko festa! Lehenengo minututan barrukaldean jokatu du Bilbo Basketek argi eta garbi gainaz, baina badiru dioan erabaki dutela, hiruko maratikan jokatzea. Baina erabaki bakarrik ez, gero sartu ere bai, ezta? Ze... 6:75 kanpokalde horretan, perimetroan kanpokaldean egotea eta jaurtitzea bada, baina gero sartu egin behar dira. Sito Alonsoren taldeak 5-3 daramatza. Orain arte, datu berbera du Tenerife. Eta oraingoz badi Josan, lehenengo laurdena hau ez dela apurtzekoa ez. Ipini dutela, diesela ipini dutela, ez da? Eta bagoa zela aurrera bitalde. Bai, nik uste dut errespetoa diotela, bai batek besteari ikusita nola jokatzen ari diren. Nik zerbait gehiago espero nuen, Dominionengan ikusita ze nolako jokoa eskini zuen orain dela aste bete, baina badirudi erantzun oso zuzen eman diola Kanariasek eta orain arte erasoko partida polita ikusten ari dira. Bai, honelako bataz bestekoarekin egun puntura bagoaz. Bertan, hau ere hirukoa da, ez. Errebotea Beiranek, San Migueli emango dio. Azken jabetza da eta. Pare bat segundu geldituko zizkio gero Bilbao Basket. Itxotik, Bertan zu atzetik. Sekulitzor lanean, Itxotik bera bakarrik, sartu egin du eta ia 6 segundu, 5-10 orain, Utsartea beraz azken eraso hau nola jokatu entzuteko jokalariek eta aginduak emateko, Sito Alonso. Entzun dezagun ba, Sito. Ella. Marco. Raúl. ¿Vale? Iza. Y estamos con Kino. Mirad. Kino. ¿Vale? Iza. Y estamos. Deya. Cuando recibe la bola Kino, se la devuelve a Raúl. Y estamos con Diego para Deya. ¿Vale? Sí. Atended. Sí. Ahora tenemos aquí que no hay pase. Viene Marco. Y Deya puerta atrás. Sí. Vale. 6 segundos. Erdikaldetik azkena behintzat, Marko Todorovic laguntzera etortzeko eta gero atzeko atetik ez? Baina beste aukera bat ere ipini du lehenengo. Bai, bada ez padare. Lehenengo helburua da ondo iristea, erasoko jokora, beste aldean aukera eman dio presio txiki bat egiteko, ea lortzen duen zerbait agortzea. Hala, Raúl, aurkitu du jaurtiketa, eta baita sartu ere, pozik Raúl López bere buruarekin. 26 Dominion Bilbao Basketek, 27 Iberostar Tenerifek lehenengo laurdena bukatu denean. Endesa Liga da, Endesa Ligan 29. jardunaldia Bilbao Basket eta Iberostar Tenerife aurrez aurre. Hauxe duzuen lehenengo laurdeneko azken jokaldia. Raúl López bidea zabaldu diote, gorputza atzera, jaurti,
Eta sartu egin du bai. Raul Lopezeko, 35 urte. Esan dizuelen, asteazkenean bete zituen bazorionak Pikekoari. Eta orain Dejan Todorovic, bostekoan Andiusic ere bai, ezta? Hori da. Bai. Eta esan behar dugu aurreko jokaldia Dejan Todorovicentzat prestatu batzuela Sito Alonso, baina blokeo batean sekulako kolpe hartu du gazte serbiarrak eta ezin izan da horrea jarraitu hori ikusita Raul Lopezek amaitu eta amaitu du jokaldia. Ragi orain defentsan, Antropulusen defentsan. San Miguel. Eiran bila, Andiusic dago orain berenekin. Eta pertsonala Raulen izango da. Bai, badirudi oain gogortzen joango direla, ez? Segurazki defensak ikusita ze errez jokatu duten lehenengo 10 minututan. Kontaktu gutxi, lau falta, porcentai altzuak, eta, bueno, bai alde batean eta bestean, nik uste terrotzoazio okazio ondoren, gehiago kostako dira. Xabi Reik ez, asistentzia hor. Pibota izanik, ez da? Itxotiri, oso ondo goitik. Lehen despiste txiki bat izan du eta Marko Todorovicek oso errez gainditu du bere defentsa eta oain erantzuna, pase horrekin. Todorovic eta Xabi Rei orain, aurrez aurre. Raul López, kanpokaldean du Ragi, irukoa da, orain ez. Azken segundoan egindako jaurtiketa ez du sartu Ragi. Orain arte bitik bi barruan zituen, hirugarrenean asmatu ez. San Miguel, Xabi Rei, ondo, ondo berriro ere. Bai, eta sistema oso ondo jokatu du Tenerifeko taldean, ez? Sistema ona, barnekaldi hortean aukerak izan ditu bi botekin jokatzeko, bai batek eta bai besteak izan dute aukera, azkenean Xabi Reikin egin du lotura. Ez zan erreza jaurtiketa hori, baina barruan jarri du. Oso interesgarria Xabi Reiren fitxaketa. Andiusicek orain kanpokoa, ez da hau ere. Ondo Andiusic. Hala ere gero San Miguelek lapurtu egin dio eta bat gehiago dute erasoan orain Tenerifekoek. Ondo aprobetxatu dute, atera diote etekina. Zigortu egin dute, utxa. Naiz eta Andiusicek egin beharreko egin duen, bai. Eta zaio gustatzen ikusten ari dena Sito Alonsori, aldaketa bikoitza prestatu du barne jokoan, lehenengo minutuak izango ditu Latavius Williamsek, izan Glogik ere aukirako bide hartuko du, Marko Todoroviczekin batera, Erbel izango dugu hortxe zain. Beraz, erabat aldatu da panorama pintura barruan, Xabi Rei eta Latavius Williams orain aurretzatu. Iritsi da Andiusic, egalera, Dejan. Kanpoan du Andiusic ez, pasea etzen ona, hala ere 6 segundu oraindik. Andiusic Ricciotti atzekaldean, gorputza atzera, labur, errebotea, Ricciotirentzat da. Era bakarrik egin, eta begira, lehenengo jokaldian, lehenengo defentsan, Williamsek esan du, hemen nagoela, eta naizela, ni ere bane nagoela, kantxan jokatzeko. Bai, hala ere ez dute lortzen, ez? Bilbao Basketeko jokalariak gelditzea Kanarieseko transizioa, behin eta berriz ari dira jokatzen abiadaz, hori jantzitako jokalariak bikain ari dira jokatzen, bere filosofiarekin, urteko filosofiarekin, eta hor nik uste zerbait bilatu beharko dula, ez? Sito Alonso gelditzeko lehenengo pasea bi eta kontraerasoa. Bai, txirikitxarraga jokatuta ez duela irabaziko Iberostar Teneriferi, ez da? Ez, gogortasun gehiago defentsan eta gelditu beharrean ikusten dut, ez? Erritmoa, momentu batzuetan. San Miguel eta Zampropoulos. San Miguelek berak. Bat. Listo, Erbelek egin du berea. Partiduro bat gutxienez, ez da? Bai, despisteren bat izan ezkeo beti preste egoten da, ez? Laguntza eskaintzeko eta hemen errepikabetan nahiko garbi ikusten dugu, ez? Rodrigo San Miguel nola ezean. Taldekide baten bila eta Erbelek oso ondo jokatu du bere gorputzen. Berezkoa du, habilidade. Bai. Partiduro, ateratzen ditu pare bat. Ez du lagunik aurkitzen orain Erbelek. Kanpokaldean, Dejan, irukoa da, ez. Uztaian jota kanpora Ricciotik errebotea. San Miguel da Ricciotti txikiak orain, eta erritmoa azkarrean. Itxuraz. Orain Erbelen falta.
Ez, Anjus. Hori, ala irutu zei bai. Zer del berri zaintzeuntan. Anjusicek zailtasun izugarria ditu, Niko Rixoti defenditzeko, ikusita ze azkarra den beharentzat. Agian horregatikan, eseri du momentu honetan, eta probatuko du, Dejan Todorovitzekin. Sei behetik, esan dut, badakigu, Miribilla dela, badakigu Kai bakarrik irabazi duela hemen, baina horrelakoak izaten ditu, horrelako laurdenak eukitzen ditu, Bilbao Basketek San Miguelek. Hirukoa, txoko-txokotik egindakoa, garbi, eta Zuka Alonso behar bada arduratuta. Utxartea, Dominion Bilbao Basketek 28, 37 Iberostar Tenerifek. Especial. En defensa especial. Especial with Xavi Ley. But to be aggressive and without giving presence, to be aggressive. In offense, we play now 22 Alex. 22 Alex. Vale, sí. Todorovitzena ikusi dugu hor, bera da, jokalaririk barkatu honena, orain arte Bilbao Basketen. Bai, beste norbaitek ere azaldu beharko du, Egia da Monbruk minutu batzuk egin dituela autian eta berriz ere kantxan dagoela, baino beste zerbait aurkitu beharko du, Eta sensazioa da, Iberostar Tenerife oso gustora dagoela kantxan. Eta disfrutatzen momentu enten, ondo kudeatuz partiaren erritmoa, konbenitzaion erritmoa. Baina 9 puntu dira dagoeneko. 9 azpitik, dago Bilbao Basket. Beiranen kontra Monbru. Xavi Rey laguntzeko prest. Raulek irukoa, ez. Errebotea, Erbelek ikutu. Beltza omen da eta Beiranek baietz, berak ikutu duela azkenengo. Eta orain veteranoak, ez da, Raul, Erbel eta Monbru hirurak dira kantxan. Dejan Zabalik. Beiranen pertsonala. Ez dauka lan erreza, hor nahi zuen jokatu beheko zutuinera Alex Monbruk eta hor zaintasunak ditu, jokalari harina delako Beira. Hirukoa du Monbruk, ez da hau ere, errebotearen bila Williams, joan da, Latavius Williams. Falta du urratsak, eta nik usteet desorekatu egin dutela eta horregatik pitatu dute hain berandu. Gainera pare-parean zuen Zuka Alonso Munar epailea eta segulako garrasia egin du. Lasaitasun askatu dio epaileak, orain Raul Lópezek ez dugu zondu lertzen, berari adierazi izan falta. Errepikapena ikusi dugu. Da behar bada esku ere sartu du lehenakoan, ez da. San Miguel! Diferentzia 9koa da. Behetik markagailuan, garbi oso, berriro ere, eskema Williams joan den, baina gero Xavi Reik goiti bera ekarri du. Dena den, bitxotik jokaldia ederki eginda zeukan. Arduratzeko moduko markagailua da dagoeneko, Williams, bigei bat, Latavius Williams, zer egiten alegindu da gero Raul López, Bai, jokaldi dotorea, bukatzeko zorian, ez du lortu, baina azken momentuan Latavius Williamsen zaflada nikoa izan da, eta zuri bakarrik, Lampropoulos atzekaldetikan etorri da, eta lehenengo falta atzera dio, hortxe, eta gehigarri bat izango du. Bere beharra izango du gaur, Bilbao Basketek barrokaldean. Eta kantxatik zutan atera dana bere buruarekin, hori bai, Dejan Todorovitz izan da, leku batetik bestera, joan egin da, garrasi batean, eta orain gerturatu egin zaio animoak emanez Zuka Alonso. Itxura batean ies egin dio, lehenengo baloiak San Migueli, baina oraindik horia da, ez da? Bai. Dejanena, datuei begiratu ezkero bintzat, valorazio negatiboan da. Bai, ezer gutxi egin du, eta valorazio kontuetan ere oso gaizki, baina ez hori bakarrik, kantxan ere oso gutxi ikusi dugu, Gaikea eta bai Anjusitz. Xavi Reina izango da, ala? Bai, mugitu delako hor blokeoa goikaldean. Eta falta hau egin arren, badirudi Xavi Rey, pixkanak ari dela, bere maila bere eskuratzen. Orain arte ezer gutxi jokatu du 3 partidu baino ez, bere talde berri honekin.
eta 2 puntu baino ez zituen sartuta gaur arte, gaur lau daramatza dagoeneko, eta bueno, oraindik ere fisikoki kostatzen zaiola ikusten da, baina hobeto. Ez da sartu, ala ere, Williams, errebotearen bila, bai, Latavius Williams! Osea, errebotearen bila, errebote hori hartzeko, makurtu, berriro ere igo, horrek jarrera eskatzen du. Wow, ez talde horrein. Jendea oraindik hemen Latavius Williamsena kantuan eta ospatzen, eta Xabirrek goitibera sartu du beste bat. Bai, agian defentsa zerbait gehiago eskatu bat zaio, Latavius Williams. Igarri egin dio Kolomio Xabirreik, eta kontrara zubizkona, bakarrakarri ditxoti, barrura sartu, eta ez dute bat markatzen. Ez, alaitasunez jokatu dute, nahi asko gustatzen zait, ez, nola eramaten duen bere taldea, nola zuzentzen duen Alejandro Martínezek, ez. Ez da talde oso apala, baina, bueno, ikusitan nola dagoen momentu enten liga, nik uste dut merito handia daukala, ez? Dominio basketek ere noski, ez? Dominio basketek ikusitan nola dagoen sailkapenean, baina ikusitan nola dagoen denboraldia eta zer daukan aurrez aurre, Iberostar Tenerifek egiten duen eskaintza oso polita da. Williams berriro ere rebotean, ondo Latavius Williams, ez da kejatzen, Latavius Williams, sekula. Ez da kesu, esan edute burra jasotzen du, horrelako erreboteen bila da bilenean. Ez da arpegi asko aldatzen. Kompeta ez du gehiagik zimurtzen, ez? Askotan irrifar bat egiteka. Blanco eta San Miguel, orain bai, Miribilako jendea, Zarataka, Oiuka, Igerri egin dio. Unbruk bat, hor bakarrik, Kulom. Onna, kontragazoa, Bilbao Basket. Onna. Eta noski, nola berpiztu eginda, napur bat taldea, orain Alejandro, ez da? Alejandro Martínezek esan du, hau moztu egin gaiat. Bai, momentu enten zerbait egin behar zuen, ez? Lau eta utzeko partziala, baina ez hori bakarrik, ez du lortu, ez? Erasoan ezer jokatzea azkeneko bi erasoaldietan, eta nahiko du, zuzendu zerbait. Entzun egingo du. Puertas atrás, Rodri, tienes que controlar los 24. No, ¿qué coño? Le dan 5 segundos. Para adentro. Venga. Vale, jugamos una arriba. Vale, arriba. Por el lado de Blagota. Vale, por el lado de Blagota. Buen bloqueo para jugar ahí. Si no hay nada, Saúl, sal rápido para bloqueo directo. Es arriba. Cuando él cae, si no podemos jugar nada, subes tú rápido a recibir, ¿vale? Venga. Lasai, aginduak emanez, diferentzia 7 puntukoa da, eta datuei begiratu ezkero, behintzat, Josan, Todorovic eta Williams dira, honenak valorazioan Bilbao Basketen, barruko jokoa, beraz, nagusi, kanpotik berriz, 8-6 irukoetan, ez da? Tenerife. Bai, hor dago aldea, ez? Egia da, barrukaldean bere jokoa ari dela inposatzen Dominio Bilbao Basket, baina gero ez du lortzen, ez? Transizioak gelditzea eta hor abantalditzuarekin iristen dira. Hori jantzitako jokalariak eta horregatikan porzentai handia lortu du. Egia da, sartu egin behar direla, baina jaurtiketak nahi korrezak izan dira. Kulom, erpen dago zabalik. Zer den, azkarra izatea, urte asko, saskibalainan jokatzen, eta talentu ere bai, seguruenik. Bizkarrez ere Igerri egin dio, Sekulitzek, Herbelen aurpegiari begiratuta baloia nondik etorriko zen. Horregatik moztu dute. Blanco. Ez dago faltarik. Ondo bertan. Epailien eritziz, Antropolusen azkenean baloia, ez da hor ere, Uri, orain behiran. Joan etorriko partidu ez ikuste, komeni zaionik Bilbao Basket. Bueno, agian partidan zehar bai, baina momentu honetan ez oso eroso dagoelako, ez? Joko honekin Iberostar Tenerife. Neriko eskututik gehiago gogortu behar du partida Dominio Bilbao Basketek eta gero aukerak izango ditu, ez? Korrika egiteko, baina lehenengo helburua da gehiago urbiltzea markagailoa. Ez du jaurti nahi. Segundo bat. Baina, bazeukan aukera, beldurtu eginda txapela jasoko zuenaren beldurra behar bada.
Bai, hemendikan beste ikuspuntu bat izaten da, baina hor barrukaldean ikuste dut beak Horiak besterik ez, ez duela ikusi, ez? Zirrikiturik. Nun dago Uztaia, gora begiratu ez da, eta nun dago Uztaia. Taldekide guztiak geldik, ez? Jaurtiketa horren zain. Nahaztu egin da bai. Blanco, hau ere garbi, atzena sartzen ari dira, bataz bestegoak haundiak dira. Baina defentsa oso bigune ikusten ari gara, dominio basket ez zerbait gehiago gortu beharko du, bestela jai daukate. Eta Sito Alonso guartaraz dituen, Kanariaseko taldea, agian ligako onena dela, lehenengo segunduetan, jabetza bakoitzeko lehenengo segunduetan, aurkariari erasotzen, eta ia esan puntu gehienak, lehenengo 5-10 segundu horietan, heltzen ari dira, beraz, hori jakinda ere, ez dira gai, defendatzeko Kanariarren erasoldi. Orain arte, oso despistea da izan. Barrez atera zaio Sito Alonsoari, ironian noski, baina oso azerra da. Amairu eta gaina 50 puntu jasota, ez da normala. Borrokan Mungru, baina bakarkako borroka zen hori. Ondoko marratik eta posteatzen. Eta Tenerife berriz, azkar jokatu, Zuriz, kanpoan da, Blanco Jaurti, berriro sartu eta ez dakipa. Ba, esaten ari nintzen, ez? Bai Ricardo Uriz eta Rodrigo San Miguel, ez daudela nazestuka, nahi bezala iristen dira, ikusten duten ondo den taldekideak, norekin jokatu, lehenengo paseak oso errez banatzen ditu, Iberostar Tenerifeko orain arte, eta ez badugu estutzen, ez? Bai antolatzailea, bai lehenengo pasea, eta bai kanpoko lerro hori asko sufritu beharko du dominio gero. Bai, ez da nahikoa pentsatzea etxean nago, eta horrekin bakarrik ez dira irabazten partida. Iritsiko da momentua, ez da, 15 dira, orain behetik. Orain hiru txikirekin probatuko du Sito Alonso, aldaketa taktikoa, Raúl López kantxara, Axel Herbelen ordez. Ea ba, minutu bat, lehenengo zatia bukatzeko, Mungru eta bertan. Mungruren bila berriro. Todorovic Sigmanen aurka. Kanpo kaldean da Kulon. 7 segundu, Raúl, begiratu dio erlojuari, bera bakarri joango alda. Daulan lagundu, atera egin beharko duren baloia berriz. Baina Raúl barrura iristen denean, Raúlek begiratzen dio Uztaiari, ez da? Lan Kolomek egin ez duen esan edo. Bai, ala ere ez dira normalak, ez? Hain gertu egon ondoren ez du lortzen saskirak eta errezik dominu Bilbao Basket, baina pentsatzen dut hobekuntza egingo dutela, ez? Bigarren zatian. Todorovic. Ondo utzi Zain, bai, zain, noiz bestek jauzia egingo, ez da? Eta gero sartu. Beiran, estaldera pasa, eraso kantxara pasa, eta azken jabetza hau Tenerifekoek jokatuko dute. Beiran, eta Sekulic, Keinua, azpikaldetik berriro erraz, Balekoa dela, 7 segundu pasa. Baina berriro ere erraz. Bai, transizioan aldaketa batzuk izan dira, hor Raúl López gelditu da defenditzen beheko zutonean, eta nahi bezala, ez banatu du Sekulitzeko ikaldetikan jokoa. Bertan sekitukoa, baita hau ere, balekoa da. Eskerrak, eskerrak. Eta hala ere iruko hori sartu arren, 42 Dominion Bilbao Basketek eta 54 Iberostarrek. Tenerifek, 12ko diferentzia, Josan. Bai, hala ere ez da kezkatzeko modukoa, ez nire ikuspuntutik aukera badauka Dominion Bilbao Basketek defensa gogortzen badu urbitzeko 3. laurden hontan. Egia da, porzentai harrigarriak lortu dituela Iberostar Tenerifek ez dira normalak, ez? Baina ikusita zer bigun defenditu duen Bilbao Basketeko taldeak pentsatzen dut hor hobekuntza egin beharko duela, ez? Atsedenean gauza zuzendu eta ikusi zer gertatzen da 3. laurdenean. Atxeen aldia minibilan, Laizter Garazuekin, 42 eta 54, gero arte. Arratsaldeon eta ongi etorri, berriz ere. Atxeen aldian eta Endesa Ligan Bilbao Basket eta Tenerife aurrez aurre. Kanarietakoak dira goitik 42 eta 54, eta hori egia esan ez ustekoa da, orain arte Bilbao Basketek partidu bakarra galdu duelako etxean, Kairen kontra, baina lehenengo 20 minutuetan ikusi duguna, Josan, arratsaldeon, Tenerife hobeto. Bai, asko hobeto jokatu du, ez? Nahi bezala kudeatu du lehenengo zatia, nahi zuen erritmoa jarri du kantxan gainean,
eta beti baloiaren atzetikan ikusten dugu Dominion Bilbao Basket, espero dezagun, ez? Gogortasun gehiago ipintzea bere defensan, taldeko defensa hortan, eta zailtasun gehiago izatea Iberostar Tenerife. Baiz, azken finean egia da, 6 jardunaldi besterik ez direla falta, egia da, laugarren postuan eroso dagoela Bilbao Basket, baina playoffetarako lehenengo kanporaketarako etxean jokatzea oso garrantzitsua izango litzake, eta noski Teneriferen kontra galdu ezkero, eta gero ze egutegi daukan ikusita Bilbao Basketek, argi, ez da? Atzekoak ere badatoz eta... Bai, bat nator horrekin, ez? Gaur galtzen badu etxean Tenerifen aurka, laugarren posizio hori zalantzan izango da, ez gaurko jardunaldirako, baizik epe laburrean ikusten badu nolako egutegia daukan, indikan zerbait gelditzen da, eta etxean galtzen badu gaurko partida, laugarren posizio hori ez dakit kolokan izango tean edo ez, baina hala dirudi. Bai, azken finean orain arte Bilbao Basket zaleek eta egite zituzten kalkuluak ziren etxekoak irabazita, ez da? Atzo Andorrak Estudiantesi irabazi 81 eta 76. Hemen 12 goitik dago Iberostar Tenerife, baloncesto Sevilla eta Manresaren arteko Leicester hasiko da, bihar guk zuzenean Baskonia Kai, gero Juventud Valencia, Herbalife Murcia, Gipuzkoa Basket Fuenlabrada eta Real Madrid eta Bartzelonaren partiduak berriz gero beranduago jokatuko dira, hila amaieran orain Euroligan daudelako. Eta hor da, Dominion Bilbao Basketek 18 garaipen ditu eta Iberostar Tenerifek berriz 13 behekaldean, Gipuzkoa Basketek 9 eta gero 8 eta 8 daude Sevilla eta Manresa Fuenlabrada, bihar partidu erabaki horra Gipuzkoa Basketentzat. Beraz, zerbait aldatu beharko du, zer aldatu beharko du? Nire ikuspuntutikan bai defensa ez dutu beharko du. Orain arte oso lasai jokatu dute Iberostar Tenerifeko antolatzaileak, eta ezin dute hain garbi ikusi jokaldia eta nahi duen moduan jokatu. Hori lortzen badu, nik uste dut zerbait aurreratuta izango duela partidan zehar bigarren zatiari begira. Espero dezagun hori gertatzea. Izan ere, 12 punturi gero buelta eman egin beharko dio Bilbao Basketek, Juan, itxura batean behintzat, jokalariei dagokionez, Sito Alonsok konfidantza berberarekin jarraitzen du. Lehenengo zatiko datuak behiratu ezkero, barrukaldean Todorovic eta Williams ondo. Bai, bi horiek dira zuzen ere jokalaririk azpimarragarrienak, balorazio arloan, 16koa daramatza Todorovicek, 11ko balorazioa, 4 minutu baino gutxiago jokatuta, benetan zenbaki harrigarriak lortu ditu Latavius Williamsek, baina gainontzekoek ez dute egia esan orain arte bere atxalderik onena. Haien azpimarratu daitezke Alex Munruen 7 puntu horiek, baina oso portzentaje eskasekin, 4ko balorazioa baino zu Kataluniarrak. Eta, bueno, egia esan deigarriare bada Tenerifeko taldeak eman dituen asistentzia kopurua, ez? Josenek aipatu du, gogortasun falta nabarian defentsan Bilbao Basketek, horri esker bolain mugimendu oso erraza egiten eratzen ari da Alejandro Martinezen taldea, eta 16 asistentzia daramatza partida erdian talde horiak, talde kanariarrak. Hirukoetan esate baterako 9tik 6 sartu ditu, ezta? Hasi egingo daba, bigarren zatia 12 behetik dago markagailuan Bilbao Basket, kontuz beraz. Konturatu dira bai zaleak, Miribilako zaleak, eta orain burrumba hemen Bilbao Basketen kantxan. Sekulic eta Blanco. Uriz Beiran, Blanco, Sekulic eta Sigma dira, bostekoan orain. Hirukoa da, hau ez da sartu, ea gauzak aldatzen diren, Raúl López. Beraz, antolatzailea aldatu egin du. Bigarren zatia hasteko Sito Alonso. Bertans eta Raúl López. Aurkitu du, Todorovic honek Munbru ikusi bai, baina ezin. Laportu egin diote Todorovic baloia. Blanco, Sigma, eta saskiratzea. Ez dago personalik, Raúl López gora. Indartzu, sartu da gero, Bai, oso jokalari indartsua da, ez? Sigma eta hemen erakutsi du, ez? Ze ondo orekatzen duen bere gorputza. Hala ere gaur ez da bere partiduriko berena, baina oso jokalari langilea da, eta dagoeneko 4 puntu, eta 10 puntuko balorazioa da. Ricardo Uriz, lehenengo bi erasoetan kale egin du Bilbao Basketek bigarren zatia hasi denean. Hirukoa du Blancok, hau bai, bete-betean eta garbi-garbi.
Bertans, gainean zeukan, baina hala ere oso ona jaurtiketa. Konfiantzaz posita dago Iberostar Tenerife, ez? Lehen ere esan dugu, ez daukala ezer gantzekorik eta oso gustura ari dela jokatzen. Ondo Todorovic, berriz ere, bati keinua, besteari keinua, lekua hartuta gero. Baina noski, sartzea bakarrik ez da nahikoa, 12 behetik egonezkero. Sigma eta Beiran, horre Erbelek ikutu du baloia, hala ere oraindik 10 segundu ditu eraso honetan. Tenerife, Mumbrú goraino joan da, Beiran, hirukoa, ez. Eta baloia Bilbao Basketentzat izango da. Bai, hemengo kantxako espikerra ere, edo bozgora jotetik animatzen duen mutila noski, jendeari miribila efektu hori sortzeko eskatzen, ez da? Bai, hala ere zerbait gehiago komunikatu beharko du, ez? Dominion Bilbasketek kantxaren barrutik. Bestela, bakarrik armaietatik ez da nahikoa izango. Todorovic. Esango nuke, bigarren zateko puntu guztiak Todorovicek egin dituela. Hala da. Ara, nola, esku bakar batez, Sigma. Bai, zehetzen loratua. Oso zuzena zen, ez da, pasea. Baina eskumuturra ondo erabili du horre. Sigmak, baloia goxo-goxo, sare barruan usteko. Bertans, kanpoan da Mumbrú. Berriro ere barruako keinua, atzekaldetik oso ondo, artista maixu hor, Mumbrú, baina, Beiran, ez aldira urratxako, hori eskatzen zuen jendeak, ez da? Bai, ala ere zenbat behartzen duen, ez? Tenerifek balantze hon bat egitera. Azkar. Despistere bat izaten badezu, oain ere bakarti xamar. Sekulic. Bai, eta isildu egin du gainera beribilako jendea. Ez dago defentsarik, ez? Oso bigun ari dira defenditzen, eta entolatzaileak nahi bezala agintzen ari dira. Partzialean ere, aurretik dago, eta gainera gero, baloiak laportu ezkero, 3 baten kontra, Beiran! Bigarren zatiko irteerako efektua galdu du dagoeneko Bilbao Basketek. Beste modu batera irauli beharko du partidu. Bai, 6 eta 12ko partziala jasotu, ez, dagoeneko, eta ez hori bakarrik, baloi batzuk ere galdu ditu, eta ez dirudi, ez, ritmo aldatzeko gai denik orain arte. Amasei behetik Bilbao Basket. Ricardo Uriz eta Blanco, keinua. Sigma, ez du jaurtiko hortik Sigma. Sekuletxik bai, Sekuletxik bi sartu ditu dagoeneko. 3. ez, errebotea Todorovicek. Eta utzi egiten dio talde honi, oraindik ere, Sito Alonso, naiz eta bakalioan emaitzak ez diren honak. Berriro, Raulek, ez, Ricardo Uriz. Kirolez kontrako, gehiagitxoa gira. Nabarmen joan da jokaldia etetzera, bortitz, apurtxo bat, baina nik uste gehiagizkoa izan dela. Bai, ala ere. Bai, jende gehiago baitzegoen hor geisten aldi berean. Ez den azkeneko gizona Xelerbe. Hoi ez da okerrena, okerrena da, behin eta berriz ari dira galtzen baloiak, ez duela lortzen nahi duen jarioa, bakarrik Todorovic eta Mumbrú ari dira, zerbait erakusten erasoan, baino defensan taldeak bide berdinetik jarraitzen du. Bai, eta hor, azkeneko jokaldian, Europenen zain zegoen, Ricardo Uriz. Biak egin dutu kalek nafarrak. Baina jabetza, Kirolez kontrakoa, zenez, berriro ere Tenerifeko entzata. 16 behetik eta baloia kontran. Bilbao Basketek. Sigma eta Sekulic, defentsa ona orain Williamsek. Zain egon da eta gero jauzian atzetik. Bertans, bera bakarrik egin galdua. Bigei bat! Bigei bat! Letoniako Zuzibia. Ez dakit, baina iruditu zait hor ateratzeko prest zeukala Sito Alonsok, baina Bertansen jokaldia egin duenean zerbait esan dio eta itxuteko apurra behar bada. Bai, agian bai, hor ritmo aldaketa hon bat egin du Bertansek eta aukera izan du, bere ohiko jokoa erakusteko. Sito Alonso bere mutile itxalo eginez. Sigma bakarrik. Pertsonala Todorovicek kanpokaldean egin diola.
Hor da pertsona. Sigma berriz ere. Eta Uri, Beiranen bila. Bertan gainean dauka eta ezin. Sigma, Blanco. Erdikaldetik, ezinez. Urrunekoa. Eta sartu Ricardo Urizek. Deigarria da, Bai, baina bostetik bederatzen. Oso falta gutxi egin ditu, partida guztian zehar Bilbao Basketek biuntasun izugarria erakusten ari da gaur bere defentsan, eta aukera badauka, gehiago gaurtzeko defentsa hori. Eta hain erraz utzi, Teneriferi hain mugitzea, baloia alde batetik bestera. 15 minutu besterik ez dira falta partidua bukatzeko. Hori esan behar nuen, azkarregi dijoala partida Bilbao Basketen interesantzako. Bi antolatzaile orain, Kolom eta Raul López ari da, alegintzen ari da, Sito Alonso, jesarlekutik, baina ez da sartu, errebotea, eta bakar-bakarri Beira. Eta bakar-bakarri Beira. Utxartea, Sito Alonso. Utxartea kantxan, 53, Dominion Bilbao Basketek, 71, Iberostar Tenerifek. Sito Alonso berentzak ziren horiek, itxura batean, Tobias Borg orain bai, ipiniko du kantxan. Deiani eta Antiusitxea ere aukera batzuk eman dizkio, minutu batzuk, baina gutxi, esan dute rotazioan ere, ez pentsa, Bilbao Basketek aukera asko dituenik momentu honetan Sito Alonso dauzkan eritziekin behintzat. Bai, badirudi, nahi duela beste zerbait aurkitu. Batzutan Tobias Borgek lortu du, partida behotzea eta errevoluzio gehiago ezarri taldeari, espero ezagun hori gertatzea, barrukaldean ikusten dut nahiko ondo ari da jokatzen, baina kanpokaldean ditu, orain artean antolatzaileak behin eta berriz gaindituta ditu Tenerifek eta hor asko sufritzen ari da gaurko partidan Dominion Bilbao. Bai, baina esan nahi dute, Bragik 5 minutu jokatu ditu eta egia da, 2 sartu dituela. Antiusitxek ere 3 minutu jokatu ditu. Eta orain, Borg, Ricciotti, kanpoan, Sigma, hau ez, errebotean Mumbruk, berak eramango du baloiak gora. Barruraino sartuko da. Baina balio du. Hori bai, saskiraketa balio duela. Diote paileek, hala ere falta erasoan adierazi dute Mumbruk. Ez da oso ohikoa jokaldia. Bai, baina Todorovic bertan zeukan, bere lerroan zeukan, ez da ireki, eta orduan Mumbruk berak egin du aurrerantza. 55 eta 71. Ba, lehen esan dako, irutze zait, zerbait desberdina behar duela Bilbao Basketek partidua irauli nahi baldin badu. Erritmo honetan, Obradoirok lehengoan lortu zuena, joan den igandean lortu zuena, ez da sarritan gertatzen. Bai, zonakako defensa jarri du, hor kantxardi honetan oso mugikorra, ea nola irakurtzen duen Tenerifek, baina, aukera izan du, Ricciotik gainditzeko Mumruren defensa. Eta gainera ziurrenik hausia izango da Dominion Bilbao Basketek Miribilan bere kontra izan duen alderik handiena denboraldi osoan, gogoratuko dutue, Zarauzako partida oso estua juntzela maier arte. Adibidez Manresaren aurka ere 10 puntuko desabantaila izan zuen lehen zatian, baina partida horren aurreratuta egonda ez du halako egoerarik bizi denboraldian Bilbao Basketek. Ikotu egin du hor Williamsek. Eta Borgen lana besteak beste horixe da, ez da intensidade puntu, agresibidade edo oldarkortasun puntu hori. Baina hori bakarrik falta zaio probatzea Sito Alonso hori, ikusita nola dagoen eta zer zeukan aurkia. Ondo defentsan Todorovic eta Williams, Sigma alegindu da, baina horret zeukan biderik. Ea ba, 16 behetik. Kolom. Mumbruk kanpokaldean. Irukoa du Mumbruk, ez da sartuko. Eta errebotea oso ondo tokatuta zegoen hor Sigma, oso ondo itxita. 15-tik 4 bakarrik, 26. Sekulic, txapela Williamsek. Goiti bera. Hala ere Ricciotti bakarrik. Ez da sartuko, Williamsek errebotea. Sito desesperatuta ikusi du. Ricciotti bere aurrean zegoen irukoa egiten, eukitu 3 segundu, jaurtik eta egiteko Ricciotti. Orain pertsonala, Mumbruri.
Bai, Ritxotik ikusi du, ez, bere aurka jokatu behartzula Mumbruk eta erabaki egin du, ez, besoa sartzea gutxienez jokaldi hori gelditzeko ez dauka faltan arazorik. Tenerifek eta horregatik, ez, aukera izan du hori egiteko. Coulomb. Borg. Orain Ritxoti dauka. Coulomb eta Borg dira txikiak. Gero hiru handi. Mumbrú, Williams eta Todorovic. Eta personalak egin da, egin ez da, zuk esan bezala orain badituzte. Oain bonusean sartuta honekin, baina hala ere, aukera badauka. Gastatu egin behar. 55 falta da eta laurdena bukatzeko. Baina ez dakipa etxita, ez dagoen Miribilako jendea, ez da? Isilik behintzat bai. Hainbesteko ondo ohitu dira. Mumbrú, ez du jaurtin nahi irukorik. Todorovic eman, baloia oraindik beltza. Baina konfiantza falta ere hor Mumbruk ez zeukan garbi-garbia irukoa. Bai, baina hain dela denbora gutxi egin du, ez? Jaurtiketa ez du sartu eta agian horregatik ez du erabaki hori hartu. Bi segidan, lehenengoa oso behartua baina bestea garbi-garbia, Colombena eta pertsonala Williamseko. Baietz. Sito Alonsok segitzeko, jarraitzeko ez dagoela besterik, ez da gota? Bai, hortikan egin beharko du apustua ikusita nola dagoen markalioa, ez? Amasai azpitikan, gutxienez ari dira saiatzen iruko marratikan. Aukera baldin badaukate, ez? Mazazpitik lau, Porcentaia oso txarra da, baina hori ez dira zenbaki normalak, eta, saiatu ezkero igual zerbait hobetuko dituzte. Sigma, jaurtik eta libreak egiteko Luke Sigma. Ez lehenengoa. Bostetik bi, bost bakarri jaurtu dituzte, Orain arte Eurostar Tenerifekoek eta bi baino sartu ez. Bai, behar gutxi izan du, ez? Provokatzeko falta horiek ikusita ze errez ari den jokatzen bai biko jaurtiketetan eta bai iruko marratikan. Falta horrek adierazten du, ez? Bihuntasuna erabili duen orain arte dominio inguru bazetek. Bita Amar, hirugarren laurden hau bukatzeko, partzial honetan ere goitik dago Eurostar Tenerife. Borg eta Coulomb. Mumbrú, irukoa da. Hau bai! Sartu da! Guztoko lekua du hori Mumbruk eta honelako saskiratze gainera piztu egiten dute. Jendea. Ez zaitu biltzen ordea, Eurostar Tenerife partidutik joango den. Ez da talde tipo hori, ez da? Ez, orain arte ari da irabazten hirugarren laurdena ere. 16 eta 18 eta nik uste ez dala gehiegi kezkatuko, oraindik. Todorovicek errebotea, Coulomb eman azkar jokatzeko, eskatuz Sito Alonso, Coulomb, Todorovicen zain, Williams alde batean da Todorovic bestean. Hor da Todorovicena, ondo eta garbi-garbi. Amabira. Eta orain Miribilako jendea, Orruka, Zarataka, Ritxoti, Borg dauka gainean, Sekulic, Beiran, jaurtik eta erraza, ez da hau ere, errebotea Williamsen, hor ba, beste defentsa hon bat egin du Bilbao Basketek, Coulomb. Era bakarri joango alda, Borg, irukoa da, Todorovicek errebotea, ez daukan lekurik, Mumbruri eman, beste 14 segundu, goteko lasai, pena, Borgena. Bai, momentuetan ikusten Dominion Bilbao Basketen helburua dela 10 puntura hurbiltzea markagailuan, ez? Eta da irekia ustea azkeneko laurdenari begira. Larrialdi txiki hori pasa egin du, ez? Zonakako defensa honekin lortu du zerbait kateatzea Kanariaseko erasoaldia eta badirudi aukera badaukala, ez? Sito Alonsoren taldeak zerbait gehiago eskaintzeko azkeneko laurdenean. Mumbruk, jaurtik eta libreak izango ditu. Lehenengoa bai, Mumbruren 16. puntua da. Todorovicekin batera, saskiratzaile honenak biak dira, bi handiak. Hor ba, 10-rekoa da diferentzia, Josan. Baina erasoa orain Tenerifek edukiko du. Eta seguruenik beste bat. Geldituko zaio Bilbao Basket. Bai, gutxienez helburua da laurdena irabaztea, ez? Hori lortzen badu zerbait aurreratuta izango du Bilbao Basketek.
San Miguel, da Ricciotti, barruan Sekulic. Ricciotti berriz ere. Oraingoa bai, oraingoa ondo bukatu dute, 10 segundu. 10 segundu erasoan Kulombe. Ea ba. Amabikoa da diferentzia. Kulom. Hortik ez dago bideri, jaurti indarko du, irukoa da. Barrura! Barrura! Kulombena. Ondo. Bederatzikoa diferentzia, 75, Dominion Bilbao Basketek. Pozik antolatzailea. Eta 74 Iberostar Tenerife 9 puntuko tartea, 10 minutu falta dira. Amar minutu falta dira partidua bukatzeko Miribilan, 75 Dominion Bilbao Basketek, 74 Iberostar Tenerife. Bi albiste on. Hirugarren laurdena Bilbotarrek irabazi dute eta 10 puntuko langa hori tarte hori jaitsi dute. Bai, eta ikusita nola joan den laurdena ez da gutxi, ez? Asko sufritu du laurden hontan Dominion Bilbao Basketek, ikusita zenbateko aldea izan duen markagailua, ez? 18 ere bai. Horregatik, eta orain ikustea 9 puntura nik uste dut pozgarria dela. Eta nola diren gauzak, ez? Zonakako defensaren aurka zenbat sufritu zuen Santiago Bilbao Basketek lehengo astean, eta bain ze ondo etorri zaion, ez? Aste honetan entrenamentu horiek betetzea. Zutik Miribilako zaleak, baietz, taldeari babesa eman nahi diotela. Esan ez. Ez dute esperantza galdu momentu baten isilik egon dira, Juan, ez da? Bai, desente gainera, ez gode bat eroituta alako giro zaitezkorra edo arrarora hemen Miribilan, are gutxiago aurten, baina bai, zuk esan bezala, agian behar zuten ez, jokalarien bultzadatxori, jokalariek berea inbatean egin dute eta horri segituan erantzun diote zale. Hor, eta Mumbrú, barrurantzako keinua. Urruneko jaurtik eta barrura, ondo, Mumbrú! Dagoneko 18 puntu, azken olako azkeneko jardunaldiak dela matzan, ligatu irugarren saskiratzaile nagusia da. San Miguel irukoa, ez errebotea Williamsek. Kolom. Akaskatuta daude, zonaren kontra. Tenerifeko erasoa. Kolomek irukoa, ez errebotea. Todorovic pertsonala egin diotela uste dut, ez da? San Miguelena. Beste itxura badauka. Bai, beste ritmo batean ari dira jokatzen, ez? Dominion Bilbao Basket badirudi, ez? Beste abiadura bat sartu diola, ez? Bere erasoko jokoari eta defensan konfiantza izugarria lortu duela, ez? Zonakako defensa horrekin. Zapatika, bai, noski. Garbia izan da. Eta Uztaipeko epaileari esaten Mumbrú zer. Hor da. Bai, garbia da. Bai, Alejandro Martínez esaten du iztarrean jodiola, baina beherago zen, ez? Eta gaina nahitan ikustu dut bila joan dela. Naita ireki du hanka, bai. Borg, Williamsen bila dago. Azpietik eman nahi zion, hori goitik behar bada. Bai, nik uste Lazarizek. Williams izan da, esan nahi dut, Noski baiet. Ero baloika da ederra eraman du Sigmak aurpegien. Kolom, 14 segundoko jabetza izango da. Eta 7 puntura ipini dira, beltzak. Dominionekoak. Ea ba, Ricciotti du aurrean. Ez du aurkitzen Williams oraindik, Mumbrú berak egin beharko du jokaldia. Ez, errebotea, Williams ekartu, baina ez zineman. Ondo, Mumbrú, Williams dauka. Zale asko zutik, Falta egin dio hor Sigmak, hortxe. Baina lehenago, atzera begira gelditu da, lagun dira edo epailean izan. Ez, nik uste keinu bat nahi zuela egin, ez? Ea engainatzen zuen Sigma eta ondoko marra irabazi. Ez dio, amuari egin. Hasi dira zaleak, oiuka eta babesa ematen taldeari. Kulom. 8:30 partidua bukatzeko. Ezin, aurkitu Todorovic, Sigmaren kontra, kanpoan da Mumbrú irukoa. Ez, eta errebotea Sigmak azkar. Ricciotti Borg zaidago. Oso ondo Borg horrengoan, Oso ondo. Blanco. Iritxe egingo da Ricciotti, jaurtik eta egitera irukoa da. Bai.
Keinua garbi, Borjek Jan, eta gero Ritxotik sartu. 10 berriz ere. Bai, gutxienez, Borjekin lortu dute ez, balantzea zerbait hobeto kudeatzea. Egia da hor katxiki bat izan duela, baina bea lortu du iristea defentsara. Kolomek garbi zeukan Williamsi eman eiziola, eta Tenerifeko defentsa guztiak zekien hori. Berriro. Eta berriro Ritxotik irukoa. Egindako lan guzti hori Borg beroegi behar bada. Esan nahi dute jauzia egin duelako, ez da? Utxartea 67, Dominionek 80 Iberostar Tenerifek. Estamos con Raúl. 7 minutu eta 44 segundu falta dira partidua bukatzeko. Kontuz, Erne, Dominion Bilbao Basket etxean galtzekotan da eta 67 eta 80 markagailuan 13 behetik. Ritxotik azken bi erasoak. Ezin, Williamsi etzaio iritsi. Ondo Lampropoulos. Igarri egin dio ez da. Horixe zen, Sito Alonso gaindu duen jokaldia. Raúl López orain, Kolom atxeden hartzen. San Miguel eta Blanco. Todoro biztu aurrean. Sigma Kenua, ez da sartuko, errebotea Todorovic. Eman dio Raúl Lópezi. Azkar bukatu beharko du orain Bilbao Basketek, beste ala oraindik ez. Bueno, haindik handiko denbora badauka, ez? Baina asmatu beharrean hori bai, eta defentsan zenbat denboran mantenduko duen, ez? Horrelako defentsa aukerak izango ditulako, Iberostarrek luzeago jokatzeko. Eraso honetan ezinez. Bertan zen bakarkako jokaldia egin behar. Errebotea Raúlek hartu du. Esku artean errebotea. 10 segundu. Bertan zeko orain irukoa. Hau bai, hau sartu da. Zen garrantzitsua Raúl Lópezek hartuteko errebote hori. Bai, 10 bat galdu du hor, despiste txiki bat izan du Lampropoulusek eta nahikoa izan du, ez? Bertan zeko ondo jasotzeko baloi hori. Eta Raúl Lópezen pasea bikaina. San Miguelek orain. Asmatzen ari dire izugarri, Irukoetan. Nola izaten diran, egun batzuk oso haundia ikusten dute gauzazkia. Ez da, igerilekua. Bertanzek, bestaldean, ez. Eta errebotea Sigmak. Oain behartuta, azkar jokatzen ari dira eta Tenerifekoak irukoak sartu, ez da, 12 egin dituzte dagoeneko. Ritxoti bakarri dago. Eta bakarrik gelditu ez gero. Eta ondo kokatzeko baloia esku artean izan du, ez? Marrak ondo bilatzeko eta orekatzeko jaurtik. Bakarrik. Raúl López. Itxura txarra hartu du berriro, partiduak. Bilbao Basketentzat. Keinua. Azkenean. Gaurtu egin beharko du Bertantzek. Ez. Baina berriro ere jari hori gabeko erasoa. Bai, eta esan berdegu, ez? Canarias oso ondo ari da defenditzen, ez? Azkeneko 2 minutu hauek eta zaitasun gehiago dituela, Dominionek bere jokoa egiteko. Bai, eta 7 hurbildu denean, Bilbao Basket ez dira arduratu, ez dira kezkatu edo nervioso ipini, Zito. Ahora, vale, no con dos grandes. Entonces, mira, en ataque vamos a jugar 4 esquinas, ya sea chippy, ya sea 41, ya sea 51, ¿vale? Recuerdo una cosa, el otro día nosotros íbamos 3 de arriba, pero a falta de 4.50. ¿Sí? Vamos. ¿Sí? La situación es, ellos cada error lo castigan, pero ahora vamos a estar hombre a hombre, 0 faltas, más agresivos, ¿vale? Pero con control, para no dejar que sus situaciones sean más fáciles. La siguiente jugada, 4 esquinas, me da igual, 51, ¿vale? Dominion Bilbao Basketek, gaurko partidua bukatuta gero, Juventud eta Unicaja izango ditu. Eta kanpoan berriz Real Madrid, Barcelona eta Valencia. Bai, egutegia oso gorra dauka, horregatik aipatu dugu atxeen aldean zenbateko garrantzia zeukan, ez partida hau irabazteak.
Ez dakigu garaiz iritsiko den ikusita nola dagoen markagailuan, ez? Oain Sito Alonsok gogortasun gehiago eskatu du, aldatu egin du berriz ere defensa, ikusita CR-ez ari ziren apurtzen, ez? Zonakeko defensa hori Tenerifekoak. Eta gehiago estutzeko, ez? Zentzu duen defensan, baina gogortasun ez. Oain dikan faltarik gabe 5 minutu pasa diren momentuan. Bilbao Basketeko jokalari. Pasa egin da hor, ez du asmatu ondo Lanpropulusek. Bere aleginean, beraz, erasoa Bilbotarrentzat, beltzentzat, dominion. Erasoan, Raul López eta Todorovic. Eta utxartean Sito Alonsok bere jokalariei gogorarazi die aurreko astean gertatu erikoa. Esan die aurreko astean, 4 minuturen faltan 13 puntugatik ari ginen irabazten. Gaur denbora gehiago dago, aldea handiagoa da, baina oraindik noski dezakegu. Obradoirok egin zuen modu berean guk ere egin dezakegu. Erasoan ez, Mumbruk, azken aukera honetan. Eta ez da goituta. Miribillako jendea aurten honelako partiduak ikustera. Hace pasea, Eta orduan, nik sensazio hori daukat bintzat, jendea ere, bueno, ez dauka itxura honik, baina ez da piztu, ez da apurtu partiduan unbaitetik teknika bat, joko gogorragoa. Bertan zena sartu ez, errebote luzea horia da. Eta aurrekaldean kale egin ezkero, 18 behetik. Bilbao Basket. San Miguel eta Sigma, Todorovicen kontra. Eskua ipini diola Marko Todorovic. Beti lortzen dituzen bakeak Sigmak, ez? Gaur 7 puntu, gutxi agian, baina dagoeneko 9 errebote eta ez hori bakarrik. 5 falta provokatu ditu. Balorazio arloan ere, aipatu badugu Todorovic bigarrena dela, Sigma 5garrena da arlorretan, bere taldeko onena balorazio arloan, denboraldi honetan. Greziarraren kanpoko jaurtiketa, orain ere bakarrik zegoen. Erbelosu urruti. Bai. 80 puntu, Osean, 10 partziala eta 80 puntu sartu dizkiote Bilbao Basketik. Bai, 3. laurdenean, ez, saiatu da Dominion Bilbao Basket, laurden hori lortu du irabaztea eta hor bai, ez, lortu duela hurbiltzea markagailuan, baina berriz ere esnatu eginda Iberostar Tenerife eta badirudi eskuartean daukala garaipena momentuen. Bai. 30. Ikusi ditugu noski saskibaloian horrelakoak eta handiagoak ere bai, baina sensazioi begiratu ezkero ez du ematen berpisteko urratsak, bai. Urratsak hor Kolomek, ez du ikusi Todorovic pasea emateko eta beste pausu bat gehiago. Bai, eta gehiago areagotzen aldean markagailuan nahi bezala ari da kudeatzen eta orain bai, ez, ziur daudela. Iberostar Tenerifeko jokalariak garaipena lortuta daukatela. Bai, egurra da hau, Bai. 70-80, 20 puntu dira. Eta gainera, dena sartzen dute Tenerifekoek. 14 minutu da. Bertantz eta Kolom, bakarrik egindakoa da. Hau bai. Esanguratsua, Mumbruren aurpegia esanguratsua. Zergatik galdu du, zergatik galduko du, Jose? Bilbao Basketeko. Nik uste hasieran alaitasunez hasi duela partida, baina defensa gutxirekin, puntuak trukatzen eta joko hortan oso ondo moldatzen den taldea dauka gaur aurrez aurre. Tenerifeko talde honek denboraldi guztian zehar erakutsi du, ez? Bere filosofiaren zati bat delako, ez? Horrela jokatzea. Bai, esan du Juanek, aipatutakoa zela, atarikoan lehenengo 5 segunduetan jokaldi asko bukatze dituz. Bai, eta taldeko defensa oso biguna erabili du, nik esango duke partida guztian zehar Dominion Bilbao Basketek eta horrek eman dio aukera nahi bezala banatzeko jokoa, transizioa, kontraerasoak eta antolatzaileek oso gutxi sufritu dute, 3,marratikan errestasun izugarriak gauz hartu egin behar dira, egia da, baina porzentai harrigarria lortu ditu gaurko partidan Tenerifek eta nire ikuspuntutik defensan oso bigun ikusi dugu partida guztian zehar Dominion Bilbao Basket. Arduratzeko alda, esan nahi dut, orain arte, etxetik kanpo arazo asko eduki ditu Bilbao Basketek eta Sito Alonsok betik esan du, ez hori ez zeukatela buruan hain hiltzatuta eduki beharrik, ez da? Askatu egin behar zutela, baina gaur, etxean, galduko dute. Ezagit arduratzeko motiboak dituen Dominion Bilbao Basketek ikusita zeintzuk ziren helburuak denboraldien hasieran eta nola dagoen kokatuta oraindikan sailkapenean.
Baina, ikusita ze gutxi gelditzen den denboraldia bukatzeko eta eskuartean daukazu ez lehenengo kanporak eta playoffean etxean, hori galtzea pena izango dizu. Hamar puntekin ikutu izan dutelako orain arte, ez da, 3. postua ere bai, momenturen batean, Bertansek jaurtiketa gehigarria, haure bai, sartu egin du, eta zenbaki du begiratu ezkero, niretza bintzat ahozabali gelditzeko da, Marko Tudoroviceko 51ko balorazioa daukala. Baina noski taldea, ia hori puntu bat igaltzen. Bilbao Basketek badaki bihar gutxienez talde bat, Joventut edo Valentzia, garaipen bakarrira kokatuko zaiola, elkarren aurka jokatzen baitute, Baskoniak ere badu aukera hori, Kairi irabazita, Bilbotarren gandik garaipen batera kokatuko litzateke hori bai, Baskoniak galduta dauka berasea Dominonen aurka. Bertansek, irukoa, berandutxo dira. Jaurtiketa hauek berandutxo dira, 20 puntuko diferentzia, handia da, errepasua, zarmaztekoa da, egia esan. Bai, gehiagizkoa eta ez hori bakarrik, balorazio kontuetan harrigarria, baina partida guztian zehar, Iberostar Tenerifen alde, dagoeneko 129 puntu lortu dituelako, eta Bilbao Basketek 84, oain azkeneko minutu hauetan puntuak trukatzen ari dira. Bai, baina 100 baino gehiago egingo dizkiote, seguruenik Bilbao Basketi. Hala dirudi, oain dikan gelditzen delako, ia minutu bat. Eta hala ere zaleak eta hori txalotzekoa da, Bilbao Basketi animoak emanez. Hori ere txalotzekoa da. Jendea miribila Bilbao Basketek kantuan. Kolom, bestaldean da Erbel. Erbel Silmaren kontra orain. Aurkitu du Kolom, irukoa da. Baina azken jaurtiketa hauek ezurrezkoak dira. Esan nahi dut ez dutelako balio. Baina naiz eta gero apur bat txukundu estadistikak, kanpokaldeko jaurtiketen adibidez oso gaizki Bilbao Basketek. Bai, partida jokatzen zen momentuan alde nabarmen izan da, Iberostar Tenerifen alde, eta orain, egia da, pixka eta paintzen ari dela zenbakiak, baina ez dutela ez askortako balio. Richotti, ze partidu egin duen Richotti. Zazpi iruko sartu ditu, Zazpi iruko sartu ditu Richotti. Eta 101 puntu egin dizkiote Bilbao Basketi. Azken erasoa izango da, ez da gita legindu ere egingo den Kulon bai, zura batean bai, pertsonala Richotik. Eta entzun, miribila. Esan nahi dut, zaleak ere eskorronekoak dira, badakite. Igande eta asteburu on asko eman dizkiola taldeak, Bilbao Basketek aurten hiriari, ez da? Hemengo saskako izalei, baina Zutalonzean aurpegia... Bai, psikologikoki ere landu beharko du taldea, oraindikan jardunaldi batzuk gelditzen dira, egutegi gogorra dauka Dominion Bilbao Basketek, eta oraindikan itxaropentsu jarraitu beharko du, ikusita zer dagoen jokoa. Banengoen hori ere sartuko ote zen. 18 puntu azkenean, 83 eta 101, egurra, zaplastekoa jaso du gaur Bilbao Basketek, eta niretza bintzat ez ustekoa da. Ez ustekoa da, etxean onela galtzeaz, gainbehera egin du Sito Alonsoren taldeak, postik dira. Iberostar Tenerifekoak besteak beste playoffetan jarraitzeko, edo sartzeko, amets horrekin jarraituko dutelako. Eta Bilbao Basketek berriz, 18 garaipenekin jarraituko du, 11 porrot orain aurpegiak esanguratsuak dira. Hortxe duzue, partidu amaierako irudia, alde batetik Richotti, ze partidua, behatzetik 7 sartu ditu, 29ko balorazio, 25 puntu. Eta burumakur berriz, beltzak, Juan de la Vega, zure da baitza. Bai, alboan Marko Todorovic dugu, ea berarekin itzaiteko modua egongoaren, Marko. Una lástima, un partido que ha estado muy descontrolado desde el principio. En el primer cuarto habéis aguantado los puntos, pero luego se os han ido anotando muy fácil en todo momento. Yo creo que no hemos hecho nada, para no decir casi nada. No hemos hecho nada lo que hemos tenido que hacer, lo que hemos entrenado, como lo hemos entrenado. Hemos dicho que ellos son un equipo que hace muy bien esas cosas por detrás, corre muy bien en el campo, contraataques. Han corrido mucho más que nosotros. Yo creo que, una derrota muy dura para nosotros, segunda derrota de casa.
con un marcador muy duro. Creo que bueno, pues hoy no merecíamos más, pero bueno, yo creo que no tiene que afectarnos esto porque queda poco y sería una lástima, ¿no? Por el trabajo que hemos hecho, bajar el ritmo ahora. Esto complica un poquito a lo mejor esa cuarto puesto, pero sigue en vuestra mano. El calendario es muy complicado, pero hay que sacar 2 o 3 partidos por lo menos. Bueno, calendario en primera vuelta, hemos jugado estos mismos partidos y hemos ganado muchísimos, ¿no? Y hoy, ahí hemos ganado a este equipo y hoy perdemos de 20, o sea que en Liga Endesa no hay ni partidos fáciles, no hay ninguno y bueno, los equipos, todo el mundo juega baloncesto, ¿no? Ellos han jugado muy bien, han tenido mucho acierto, pero han trabajado muy bien. Muchísimas gracias y suerte para el resto de partidos. Horiexek ba Marko Todorichanitzak, beste alde batetik ba gaurko garailea, Nico Ricciotti. Bueno, Nico, felicidades por la victoria, una victoria espectacular, ¿no? Sí, una gran victoria, una cancha muy difícil donde, bueno, cayeron muchísimos grandes y contra un rival que está haciendo una temporada increíble. Creo que eso tiene mucho mérito. Ellos habían avisado, el propio Sito Alonso había dicho que era clave parar vuestros primeros segundos en cada posesión, pero habéis tenido un acierto espectacular, habéis movido muy bien el balón, estáis en un momento muy dulce en la temporada. Sí, la verdad que venimos de ganar 3 partidos importantes. Cuando se tiene acierto, la verdad es que las cosas resultan mucho más fácil y bueno, es verdad que cuando ellos apretaron un poco, cambiaron la defensa zona, se nos complicó y bueno, después apareció el acierto en la línea de 3 que nos dio la vida. En el ámbito personal, 7 triples, me imagino que muy satisfecho, ¿no? Sí, la verdad que bueno, estaba en racha y bueno, cuando un jugador estaba en racha, lo importante es que el equipo lo busque, mis compañeros me daban todos los balones y bueno, la verdad que eso también se agradece. Pues muchísimas gracias, suerte para el futuro. Entzun duzu Nico Ricciotti eta Marko Todorovic, oso pozik Ricciotti gaur egin duen partida handi horrekin. Deigarria da niretzat behintzat zein garbi hitz egin duen Marko Todorovicek, ezta? Josan Lalur, esan nahi dut una derrota muy dura, baina ez duela gero eraginik eduki behar, ze orain arte egindako guztia orain ezin dutela galdu. Bai, banda horrekin ez, egia da, Bilbo Basketen denboraldia zoragarria dela orain arte, gaur egun oso txar bat izan dute hasieratikan. Eta, bueno, bigarren porrota etxean ez da inbestekoa, ez, kontuan izateko bai, hausnarketa bat egiteko bai, baino ikusita oraindikan nola dauden sailkapenean eta zeintzuk diren helburuak aurrera begira jarraitu behar du Dominion Bilbao Basketek. 83 Dominion Bilbao Basketek, 101 Iberostar Tenerifek sekulako egurra jaso dute gaur bilbotarrek, baina partidu bat besterik ez da. Gaurko zauxe da guztia hemendik Miribilatik, bihar eguerdian Laboral Kutxa eta Kairen arteko partida. Eskerrik asko, Josean, Juan de la Vega eta Danoi noski hemen izateagatik, hurrengo batera arte. Agur.